Era un 60% de vivienda libre y un 40% de vivienda pública, pasaremos ahora al 25% de vivienda libre y al 75% de vivienda protegida. Agradecer, lógicamente, al Partido Popular y a EH Bildu por el apoyo a este expediente, que yo creo que es importante, por el número de vivienda protegida también que va en el ámbito. Decirle a la Elkarrekin que seguimos igual. Ya veo que su posición, desde luego, nunca es la de apoyar el planeamiento urbanístico que sale ante la escasez y el problema de vivienda que tenemos en la ciudad. Y, desde luego, nadie pondrá en duda a este gobierno municipal, que no solamente se preocupa por el tema de la vivienda, sino que se ocupa, y es también con el anuncio que hicimos de cuarteles en la que toda será vivienda protegida. Aztertuko dugu aurrekontuari buruzko eztabaida. Hemen batzuk ematen du daukatela formula magikoa, gastua handitzeko lehenengo kapituluan behin da berriro eskatzeko pertsonal gehiago ukitzeko eta aldi berean gastua ez dadin hazi. Ematen du batzuek badaukatela formula magikoa. Gero agintzen duten tokietan inon ez dute aplikatzen hori, baina ematen du gainontzeko exijitzeko ez daukatela inongo eragozpenik. Ba, ikusiko dugu eztabaida horretan. A ber, zeinek proposatzen duen gastu handitzea eta udal beharrei nola erantzuteko zein proposamen egiten ditugun, ikusiko da. Behintzat gaur gaurkoz onartuko duguna da 2024ko ekitaldiari dagokionez udalak bere etxeko lanak ondo baino hobeto egin dituela. Eta nik uste dut hori azpimarratu nahiko nukeela, eta ez berriro ere eztabaida antzuan hasi. Hemen herritarren egunerokoa errazteaz ari gara, aireportu hau bezalako mugikortasun gune garrantzitsu batera iristeko modua erosoagoa eta errezagoa izateaz ari gara, eta garraio publiko, moderno, funtzional, jasangarria behar dugu, erakargarria izan dadin, eta autoa etxean uzteko hautua egin dezagun guztiok. Digo que creo que es una medida beneficiosa para la ciudadanía donostiarra, responde a una necesidad real, y no solamente para aquellos que utilizan el aeropuerto por motivos turísticos o de ocio, sino que hablamos también de quienes por razones laborales, familiares o personales utilizan este servicio con frecuencia y que hoy en día no disponen de una opción adecuada a sus necesidades. Entiendo que esta enmienda quiere corregir esa carencia, repito, sin invadir competencias, así que pedimos agilizar los plazos de esa nueva concesión para poder asegurar una conexión operativa durante todo el año. Aldi honetan zinismo politikoa nahiko ohiko gauza izaten dela. Eta lehen umiltasuna eskatuko nizuke, Juan Carlos, neri gauzak eskatzerakoan, eta bigarrena, hemen adierazten duzun sentsibilitate hori zure etxean adieraztea. San Inazio bezperetan gaude, eta ez dakit Nagore Alkortari neri esaten dizkidazun berdinak esaten dizkiozun, edo orain dala aste batzuk Iruñan Joseba Asiron, ez ja bakarrik zezenketak programan sartu baizik eta frak eta bonbin batekin zezenketan presidente izatera ere iristen danean berdina esaten ote diozun. Begiratu zure zilborrari gehiago eta ez hainbeste lekzio eman. Aquí nosotros lo que podemos hacer es velar en la medida de lo que nos toca y lo que nos corresponde. Lo que no podemos hacer son inversiones que les corresponde hacer a terceros. Desde el punto de vista ético, desde el punto de vista de responsabilidad y desde el punto de vista probablemente de lo que nos pudiera decir la interventora. La mayoría de las torres están en terrenos rurales donde no hay una concentración importante de personas. Pero el riesgo cero no existe ni en este ayuntamiento ni en ningún ayuntamiento. Y no creo que de los 157 ayuntamientos que gobierna Bildu, ni uno solo destine ni un euro a hacer inversiones en las torres de alta tensión del sistema que no le corresponden. En buena lógica. Para empezar, el de Usurbil, que ocurrió un accidente y mi propio ayuntamiento requería al propietario privado que hiciera la inversión. Para empezar, ya en el que ocurrió el accidente. Por lo tanto, igual que en el asunto de los toros, les pido un poco de coherencia. Lo que piden aquí, el riesgo de la alta tensión es el mismo aquí que en Oiartzun, que en Astigarraga o que en cualquier ayuntamiento que ustedes gobiernen. Si ustedes me dicen un solo ayuntamiento en el que destinan el presupuesto municipal a minimizar los riesgos de las torres de alta tensión, pues entonces habrá cierta coherencia entre lo que predican y lo que practican. Besteak beste, proiektu estrategikoetan azaltzen da turismoa helmuga zaintzea. Eta horietan, zehatzena eta argiena eta lehendabizikoa da turismo tasa ezartzea. Hasieratik esan genuen, agintaldia hasi zenetik hemen jarriko genuela indar berezia eta halaxe izan da. Lehendabiziko bi urte hauetan behintzat, hortan buru belarri egon gara, eta usten dut, jarritako esfortzu horrek guztiak bere emaitzak izan dituela. Udalak bildu beharreko zerga dala, hiria, hiritarrak eta turismoaren kudeaketa hobetzera bideratua egon beharko lukeela, eta hau guztia modu garden batean azaldu behar dugula, jendeak jakiteko zer dan jasotzen duguna eta noruntza bideratu behar dugun. Hori izan da beti edozein lekutan, une oro defendatu duguna eta mahai gainean jarri duguna. Más allá de las afecciones, creo que este impuesto, Krono tiene que ser destinado para mejorar la ciudad, los ciudadanos, pero también la gestión del turismo.